Uda opor garaia bada ere, batzuk ez dugu gure bete beharra alde batetara uzten. Eta jai egun batzuk banituen ere, Bizkaiko kostaldera etorri nintzen. Lekeitiora zehazkiago. Bertan, beraneante asko izan ohi da. Eta askok itsasoarekin duten harremanak garai honetan soilik izan ohi dutenez, beraien peskizan izan nintzen. Halako baten, kartel batek harridura sorrarrezi zidan. Kalean baitzegoen itxatxita, eta kalera jartzen baitzuen. Nolatan kalera iragarri kalean, zertzegoen guzti honen atzean. Eta peto hori fosfo horiek zer ote ziren. Misterio argitu beharra zegoen. Sokorriz panzara ba. Bai. Horren nahi zonea, kartel batzu jarraika eta horretik usitutu lan jendea, txaleko reflektantia egin. Bai. Zer da guztia, hau zean tolat ditute? Bueno, ba, hau da... Kalera ikusi eta dena kalera eta behar dela, o zer? Kalera atera gara, kalera martxan, eta, bueno, hemen kalera martxa hontan aldarrikatzen ari gara preso guztiak kalean egon behar dutela. Ba, holako martxa matezen, etzen oin dela... 40 urte, hola, zerbait, nahiko natea zela eta... Bai, ba, tamalez, gatazka politiko honek bere hortan jarraitzen du, eta presoak oraindik, naiz eta preso berdinak ez izan, baina presoak barruan jarraitzen dute, orduan presoak askatzeko beharra daukagu, eta hori aldarrikatzera etorri gara. Batzutan termina, ez? Kalera, etxera, kalera, non azkenean etorri ditu? Kalera. Gu ere kalera atera gara hori aldarrikatzeko. Euskal gizartea kalera ateratzen ari gara, presoen kaleratzea eskatzeko, eta presoak kalean behar ditugu, gero aurrera pausoak ematen segitzeko. Azken finean herri honek askatasuna behar du, baina aurreko zikloa izteko presoak kalean behar ditugu. Orduan, gu kalera, presoak kalera, eta denok kalean segituko dugu tipitapa. Eta tipitapa, baina noaino kumozatik biltzen hor? Ba, tipitapa lakuntzaraino. Lakuntzaraino? Bai, atortxurrok ospatuko dute, aurten, han, berrogei. 20. urte horrena da, atortxurrokekoa, eta han testigua pasako diegu. Bai, igual animatuko nahiz, bide bat ezela aldarrikapeina eta gero kontzertuak eta hola ikusteko. Jakina, etorri gurekin, baina, bueno, piura horrekin, igual zapatillak eta aldatu beharko zen ituzke. Ez? Peto hau utziko izu behira. Bai. Peto ederra daukagu. Bale, ba. Peto hartuko bet eta zapatillak aldatu da. Zapatillak aldatu eta zatoz, lasteratako gara. Bale, ba. Venga, ba. Ondo fundadilla. Bale, adio. Ba esan eta egin. Lekeition martxakideekin batu eta bideak eramango zigun lekuraino joatea erabaki nuen. Hori bai, asteko eta behin, janzkera aldatu beharra zegoen. Bai segurtasunagatik eta baita funtzionaltasunagatik ere. Kalera borrokalari kalera, irengarraren beharra dinagu, gure indarrarekin batera. Irengarraren beharra dinagu, gure indarrarekin batera. Zai dago ama, zai aita, zai Andreta laguna. Lekeitiotik Ondarrurako bidea kosta zainda ederra, gustura igaro genituela ordu batzuk Lea Artibai inguruetan. Eta hain gustura jendearekin, ezen azkar igaro zitzaidan denbora Ondarrura iristerako. Eta Ondarrutik Debara, eta Debatik Getaria. Honek, pinta ona zuen. Eta egin. Azkenean, lakuntza. Bidean igarotako hainbat pasarte, pasadizo eta anekdota nire memoriaren egunerokoan idatzita geratuko dira bai horixe.
Baina esandakoa, bidai guztiek dute amaiera bat. Eta Lekeition hasi nuena, hemen bukatzen zela uste nuen. Baina ez. Hemen Lakuntzan beste bidaitxo bat hasten baitzen. Musika, elkartasuna eta ondo pasatzeko gogoz beterikoa. Nire ohiko janzkera berreskuratu eta bertan murgildu nintzen. Halako batetan ohartu nintzen handik zebilen jendeaz aparte, norbait zelatan nuela. Hasieran ez nion garrantzirik eman, baina pixkanaka nire atzetik zebilela ikusi nuen. Zer egin beharra zegoen. Jaialdian ez bain nintzen lasai izango bestela. Berarengan hurbildu nintzen, eta narrastien hizkuntzan komunikatu ondoren. Atortxurroken adiskidetasuna bilatu behar genuela erabaki genuen Kroko eta biok. Eta alaxe, ziri-ziri, txur-txur, atortxutu ginen nire lagun narrastia eta biok. Musika taldeen erresuma honek kartel paregabea osatua zuela jakina zen, baina guztia in situ ikusteak beste dimentsio bat ematen zion asuntuari. Enbesterainoko dimentsioa, ezen Betagarriren kontzertuan Kroko bistaz galdu nuela. Eta orduan hasi zen nire bilaketa. Bilaketa lanetan hainbat jenderekin topo egin nuen, eta beraiekin egonda bide batez bestelakoetaz galdegin nien. Aizu, ikusi aldezu krokodilo bat? Ez. Jamon lamar, etorri naiz berarekin kontzertura, eta Betagarriko kontzertuan behakin egon naiz demora guztian, eta desagertu egin da. Sentitzen dut baino ez dut ikusi. Ikusten baldin bada eta abisatuko dizut, bai? Aizu, zuzturin ezea? Bai. Esianekoa? Bai. Aiu bala, lehetxe, zueke bai hemen niontzat, Bai, jotzen egon gara, eta baina... Bai, ja jo dezute. Bai. Bai. Eta zer da atortxun jotzea zuentzako?
Atortxun jotzea da gauza pilo bat batera, sentimendu pilo bat batera. Batez ere elkartasuna. Hori izango izateke hitz borobila, ez? Hola gurbitzeko hitzik egokiena. Hori da. Eta elkartasuna, musika eta konplizidade asko sortzen dira, ez? Holako jardunaldi batuta, no? Kriston auzolana, ikusten da, gu heldu garen momentutik, ni lehenengo momentutik flipatu egin dut zelako montajea zenbat jende lanian, zelako antolakuntza da pasada bat. Eta hori, azkenean 4 egun diala, baino urte oso bat ematen dela, urte bat baino gehiago, urteko 365 egunak lanian, hau guztia posible egiteko, orduan da izugarria. Eta gaur ja kontzertu eman ta ospa, edo hemen gatuko zara pixka bat gozatzen? Kontzertu eman dugu, gaur talde batzuk ikusiko ditugu, bihar mai inguru bat dakagu, bihar txanda egitea tokatzen da, orduan, bueno, jarraituko dugu hemen igandera. Lakuntzatuko zeate. Bale, ba. Aiztu, azkeneko galdera bat. Kokotxak edo menestra? Guau! Ostra, ez dakit, zaila, Menestra. Bale, kontuan hartuko eta. Bale, mila esker. Zeuri. Venga, ba, ondo segi. Haupa, gaixo. Kokodrilo bat ikusi aldezute hemendik? Kokodrilo ez. Ez? Begira, keba, hemen lakos gutxi da, hola. Lakos gutxi? Bai. Hemen kostakuak? Zemoz? Ondo? Glaukoma, ez? Bai, hori. Jode, hemen atortxu nagoela eta kokodrilo batekin etorneiz eta galdu intzaitela. Jut baino ez, hemen ez, Jode, bai. Gutxi. Hemen ez. Eta zuek ze? Gaur dena emateko presto? Bai, atope. Bai, a ber, noiz hasiko eta... Bai, ez? Hor, giro bat bada. Hoize, ikusten alatza, bai. Bai, eta holako jaialdi batek ze inspiratzeu holako giro batek? Jode, ba, gutzako nervi asko, porque urte amakigu jo gabe, eta gaina glaukoma bakarrik bezala, ba, guain dikan gehiago. Eta orduan, ba, nervi asko, baina, bueno, oso gotxu. Claro, zezu, ba, sonosistemekin taula, egontzea hor aktibo, bololio gara. Eran justo glaukoma eta bat zaun proiektu hori, zan italdeak nastuta denbora guztian, guain glaukoma bakarrik eta ja, hoize, ba, a ber, berze histori. Uda orduan nola jungo da? Oso lasai, oso lasai. Iraietik aurrea, hasiko beha, ja, hola, pues bak ez duz, disko berri batea bar degula, iraian, hasi iraietik aurrea, egingo dugu ja imarreko guztia. Bai ez, iraileak orduan aizate uste, garai bateko ikaslia bestela. Bale, ba, den ondo joan dadila eta aztu bino lehen galdera bat, menestra edo kokotxak? Kokotxak beti. Bai, beharki ba. Menestra pixkatekin bali bada, ja... Akompañamentuan, ez? Kapitan general. Beharki ba, venga, ondo segi, venga ba, jarraituko ez, kokodriloa bilatzen. Vale, aio. Musikariek asko lagundu ez zidaten, baina nik jarraitu behar nuen krokoren atzetik. Auskalo hainbeste jende tartean zer pasatzen ari zitzaion. Eta bereziki bere azalaren ureztatzeak kezkatzen ninduen. Kokodriloa bilatzen egin, ez? Kokodriloak hemen? Bai. Kokodrilo bat aurkitu eta bain galdu eta. Jakizu bere garaian Joni Gorazia proposatu zula muga batein bertzela Ebron eta kokodriloak sartu. Baina ez genuen egin. Ez, momentuz ez dira. Joni Gorazia bai torero beharra zen. Toreroa eta hortiko jatorra. Gure herrikoa zela bai Mazantini, hori bai torero gaina iraultzailea, Famatua. Bai. Zue barren denetari dago. Bai, ez? Bai. Eta zu torero zen hori baduzu edo? Batere. Ez? Batere. Baina beste zezen batzuk goreatzen hori bai, baina horretarako ez da torrero izan, euskaldun independentista izan. Bai. Eta hemen makina bat, ez? Hemen ator txurroke. Bai. Eta oso giro polita eta ongi jendeak aguantatu gaitu txapa luzea ematen eta meritua badute, sekurako beroa zegoen eta bai, ongi. Zuen izak freskagarri izan duzien. Bueno, ez dakiz freskagarria ziren edoz, baina jendeak aguantatu ditu. Osek ez geak esatu. Ergi ba, bueno, ni jarraituko kokodriloa bilatzen eta jarraitu. Ondo segi. Ia sorteak azu. Ia ba, jo. Aizu. Gauza bat, ez zenun ikusiko kokodrilo bat? Kokodrilo bat? Bai. Hemen? Bai, berarekin etorren. Bai. Uste dut ez? Nik ez dut ikusi behintzat. Jo, eske galdu naiz bere handik eta beldurra... Baina batek harri duzu? Ba, aurkitu nun, lakuntzanen eta kokodriloa azaldu zen, eta lagundu bera, adizkedetu bera, eta galdu egin dut. Baiarik ez. Eta beldurra daukat, karo, Guardia Zibilak aurkitzen badu, igual espezien peligro de extinción dagonez, baina, bueno,
Aizu, zu antolakuntzako zoz hemen, aturtxokoa? Bai ba, Sotxil. Bai. Bai ba, jo, ikusi zaitut edabidetan, eta jo, kriston lan egin dezute, Bai. Eta nola junda preparazioak eta onaino iristeako? Ba, onaino iristerako lan izugarria, urte osoa lanean, lan asko. Azken asteak lana eta parte urduritasun eta tentsio asko, baina emaitzarekin oso gustora. Bai, ez? Zer, ni bintzat atzota gaur ikusita, jende pila bat. Genuena baino jende gehiago. Bai. Gainera jendea txandak egiteko prest, pazientzia handiarekin, zer arrazatxo bat zentugu eta jendea super ondo. Jende pila bat, txandak egiteko prest. Zenbat jende txandak egiten eta... Dena, milaka, eske ez dakigu esaten. Ja, claro. Espero genuena baino asko zen, hori bai. Urtean zer bai egin dituzute gauzak, ezta? Bai, ongara hori buru belarri urte osoan zehar. Eta hori, Eta kontzertuak aparte, asteburu hontaz aparte, urtean zerbait egin dituzute, ez? Bai, egin genuen aurkezpen bira bat, Euskal Herrian, eta gero nazioarte mailan ere bai. Ginen Paris, Madrid eta Katalunian. Eta hori oso gustora ere, emaitzarekin, eta oso pozi bai, eta Euskal Herrian desente egin genituen. Egualdia bai lagun, ez? Bai. Horako zerbaiteko... Bai, euria eta ala, baina orain oso ongi bai. Bueno, utziko zatxu, segura eski ukiko dituzela gauza egiteko, eta animo eta ondo bukatu. Bai, saltzen den. Ia ba. Ez. Venga, aio. Egia esan da ezerezetik halako azpiegitura bat sortzeak ingenio eta fundamentu asko suposatzen ditu, langile eta laguntzaile ugariren izerdiak bertan txertatuaz. Gainera halako batetan, infozazpitikan kroko antzegoela esan zidaten. Eta hantxe elkartu nintzen krokorekin. Ei, kokodrilorin laguna da, Bai. Ni sokorrista. Sokorrista? Sokorrista ere Bai, eta nun aurkitu ez dute ba? Bere kabuz? Beak egin nun dago nonata. Ospatzeko zer egin? Eta anestesiaren kontzertura joan ginen. Elkartasunari eskainitako templu berezi honetan musika gozatzen. Kokodrilorik ez, Kokodrilorik ez? Ez. Zeba? Bene ez talago leku, Baina kokodrilo mansua da. Ostra, mutu biko zu. Baina protektorakoak esan diate sartu naitekela. Buelta biko zu, atiene baimena montzuean. Ia lesaiz. Ale, sardui. Haupa, musikaren gatibu ala. Bai. Eta gatibu daudenen gatik hemen atortxurroken. Bai, hombre, egune atorteko eta konbidapena jasota gero etorri mier. Bai, ez? Motibuak badaudela eta. Bai. Kokodrilo gitsi dago baina. Bueno, eta nolako da aurkezten da urtengua? Bueno, lasaia, baina, konstanti, larri barik, baina, ondo jota eta denpora ondo aprobetxeuta, eta, kontzertu batzu badiko guz, eta, posi da. Hainbeste kontzertu ondoren disfrutatzea lortzen dezute? Hombre, hau horretarako egin dugu lan, eta kontzertuek dire, urte osoko lana hor konzentretzen da, ordu bete tartitzen, azken batien norberan bihar guztiek eta norberan esfortzu guztiek, orde, muten diez. Ea gaurkoan esportzuak eta ez dakizten estenuazioa ematen, baina... Kokodrilo nahi jema zukurri. Kokodriloan bukatzen den biten. Azken galdera bat, menestra ala kokotxak? Kokotxak. Duduri bari. Bale. Pillen, hombre. Earki ba. Zain dukoet, kokodriloa motzien dukikoet, baina ermendik gana. Bai, lotu, laburrien, Earki ba. Ondo segi. Aio.
makina bat talde, makina bat musikari, makina bat melodia. Eta zer nahi duzu esatea, ni ere jaialdiaren zirimolan zanbulla egin eta melena askatu nuen. Baina ohartzerako amaitua zen atortxurrok. Eta hainbat jenderi bezala, guri ere agurtzeko tenore iritsi zitzaigun. Krokok despedidan malko batzuk isuri zituen, baina badakit krokodilo malkoak zirela, hidratatzeko funtzioa dutenak. Gure bideak banandu behar ziren, bakoitzak bere bidetik. Eta elkarri gure asmoen berri eman ostean, hantxe agurtu ginen, narrastia eta gizakia. Biok berdea soinean genuela.